Asteko moduan gaudela dirudi, egun on deizuela guztioi, lehenik eta behin eskerrik asko, goiz hontan zibururak gerturatu zareten guztioi, eta bueno hemen, Danielekin batera, elkartu zaigu maien gurura Arantxa Irigoien, hain justu ere atzo, estreinatu zuten Lurrez Estali antzezlana, Izuran, ekainean izango da, ostira larun bat eta igande guztietan, dagoeneko sarrera guztiak ere amaituta dira, beraz, ikusi nahi duenari gonbita luzatuko genioke, baldin eta tokia egongo balitz, baina bueno, bentsate berri ona, sarrera guztiak dagoeneko agortuta egotea. Bueno, hasiko gara mai inguruan, antzerkia zoro harritz egiten, antzerki gintzan asko jardun duzulako zuk, Daniel, zuere horretan zabiltza Arantxa, eta hau, ziburuko bosgarren liburu eta diskoa azoka literatur, bueno, literatur espazio bat ere badenez, lehenik eta behin galdetu nahiko nizueke, ea antzerki gintzak zenbat duen literaturatik, nola ulertzen duzuen. Hasiko zara zeu, Daniel? Bueno, dik behintzat, ogoi urtez lan egin nuen antzerki gintzan, batez ere, eta egia da, antzerkia ezela parada bat literaturari hurbiltzeko, literaturatik. Egan nahi baita, antzerkiak idatziak zirela, beraz, literatura bat zegoen. Idatziak ziren. Baina nola jendek gutxi irakurtzen zuten eta duten antzerkiaren bidez, egia da, aniz jende unkiak izan direla. Eta beraz, dudari gabe, antzerkia garantzitsua izan da gure herrietan, luzaz, eta orai, sekulan baino gehiago. Bai, ebolenik gunon, eta egan ere kontena izela Danielekin momentu hori partekatzea, eta galderari erantzuna intzin, nunbait Danielekin pixkata hortzar horat egiten maitu txalto, eta ene antzerkiko lehen, nola egan, lehen ikuskizunak edo, aitamekin egin baititut, eta sigisti-migisti taldearen ikusterat joite maiginen, beraz, ara, nunbait ere astapen hori hortik hasi da. Antzerkia eta literatura nik uste ere bai lotuak direla, antzerkia berez testu idatzia baita, baina ahoz emaiten dena, beraz, ahozko tasunetik ere badu, testu bizia da, ahozko literatura ere badugu guk gurean, eta enetzat ere nik uste bai, galdera zabala da, baina lotura badu dudari gabe bai. Ba, orain are galdera zabalago egingo dizuet, antzerkia nola ulertzen duzue, ze funtzio bete behar du antzerkiak eta nola irakurtzen duzu antzerkia egite hutsa? Telebistarik eta beste ikusgarrik ikusten etzen denbora hartan, antzerkiak bazuen izugarriko garantzia. Eta antzerkiak iparaldean behitzat, eta uste dut ego aldere, baina zentzuragatik etzen bat ere berdin pasatzen, ba, pastoralek goztik egin duten bezala, gure historiaren ezagutarazteko Larzabalek idatzi zituen bospasei antzerkietan, gure Txaun edo Bordasuri edo hori guziak, beraz, garantzia bat zen. Hemen antzerkia egina zen, antzerkia hitz hori etzen sekulan irurogoita bosta arte etzen erabiltzen komedia. Jostatzeko, irri egiteko gauza bat zen. Eta ere gure kasuan, eban dezagun frantsesa hutsaz ikasten zelarik eskoletan, teatroari esker, tekstua euskaraz ikasten zuten, ahozkatzen, beraz biziki importanta zen alde hortarik. Eta beraz, horre puska bat galdu egin naiz, zoitzen zure galdu. Zer funtzio du antzerkiak? Antzerkiak funtzioa handia izan du denboran, eta orai ere jenderi beste
mundu batean, edo mundu, beste mundu batean ez, baina lidura mendu batean sartzeko. Horretzat, biziki importanta da ikusgarriak, antzerkiak egitea, eta gaurko gehiak, lehenago aipatu ditut, lehenago ko gehi nagusiak, baina orai ere ikusi ditudan azken antzerkietan, ba, gaurko tasuna badute, eta gertatu dena da nire demoratik eta orai irat, 2021 mendean sartzearekin, ba, profesionalak izan direla, beraz gauza landuagoak, lantuak, ongi lantuak, erena ebita, beste herrieletako maila batukula. Eta beraz, biziki importanta da gauza funtsezkoak eta ba, interesgarriak eskaintzea. Bai, nire ustez, da loturaiteko azken ideiari, azkenean antzerkiaren funtzioetariko bat da ere egan duzuna, azkenan gure historia kontatzea, gure historia eta gure historioak, eta kasu hortan funtzio soziala ere badu, aldarrikapen tresna bat edo izan daiteke, barba beste hizkuntzetan erraiten ez duguna euskaraz taula gainan erraiten aldugu, eta guri da preseski kondatzea gure historia, zeren gure ordez kondatuko dutenek zute behar den bezala kondatuko, beraz antzerkia tresna bat izan daiteke bai horren kondatzeko, eta orain azkenik egin diren sorkuntzetan nik segitu ditudanetan, izan dadin zaldi urdina hondamendia edo orain lujez estali, gure erriko historia kondatzen dugu, ez dezan beste inok kondatu bere maneran. Az badu funtzio hori, hezkuntza ere aipatu duzu, eskoletan eta guk asteko asuten hori ere argi dugu, eta gure erronketariko bat da, hezkuntzan ere arteak oroak, eta gure kasuan antzerkiak baduela bere lekua, berduela txertatua izan ikastetxeko proiektu pedagogikoan, eta hortan ari girela ere bai, gauza bada antzerkia ikuskizun gisa, baina gero antzerkia lantresna gisa, eta bereziki gaztekin edo ikasleekin baduela bere funtzioa ere. Eta bo, hortan luzatu naiteke hainitz, baina hori zaitzen alda, besteak beste. Bai, zuen artean ere, joan zaitezketen nahi baduzue, hitza hartzen. Egingo ditzu beste galdera bat, bilakaeraren inguruan funtzio soziala aipatzen zenuten, zuk Daniel esan duzu, ba, profesional du dela urten poderioz, hezkuntzan ere ba, murgiltzen ari zarete apurka-apurka, bueno, ez dakit, zer nolako bilakaera izan du, zuk urte asko eman dituzu antzerkiari lotuta, Daniel, nola bizi duzu edo nola bizi izan duzu hori barnetik? Bueno, ba, ekia da, urratsa handiak emanak izan direla, lehenago bakarrik herrian emanazen, bialdiz emanazen antzerkia, gero taldeak muntatu ziren, ideologia baten arabera edo bederen lagunen arteko gauza batzu, eta sortu ginuen, 1977, antzerkilarien biltzarra, hemengo ipagaldeko taldeak, zeren 12 talderaino izan baitziren, eta horraxe. Eta, ere, 10 urte beranduago, 1977, egin ginuen urnietan, Euskal Antzerki taldeen biltzarrea. Egan abita, mugaz bialdetako antzerkilariek elgar ezagutzeko. Eta hori dela eta, hegoaldetik etortzen ziren ipagalderat antzerkia maitera, baita ere gu joten ginen hegoaldera. Hori biziki garantzitsua izan zen Euskal Herria bere osotasunean eta emeiteko emengo gauza. Oso zaila zen, zeren Euskara aldeti, orduan oraindik irratirik edo guti ziren, Euskara zari zirenak, eta belarriaren problema hori batu baginuen. Jala ez, hangoak ekarazten ginditu berarik, hiru laurdenak ez zituzten ulertzen, eta gu berdin, horretzen naiz, Azpeitian bakarrik latinez erran ginditu berarik izbat ulertu zutela, edo leho aldi bat, hori egia da, 1983an zen hori,
eta ni haurek zailtasunak banituen, eta beraz, orai, ala ere, Euskara Batuari esker, eta Euskara Batuari esker, Euskarari esker, hori guzia, horrek erraztu egindu gure teatroa, hemengo talde bat joaten alda edo zein tokitarat, eta bestaldekoak ere. Eta hori azpimarratu nahi nuke, zein garrantzitsua izan den horren aitzina araztea. Bai, justu gehitzeko eta ados ahunt, eta hortaratuak gira orain, askira ikuste azken sohkuntzetan ere aipatzen baituzu eskoalerriko lujalde ere mu horiek ere nun baitan estaltzen dira, nahi dut, antzerkilariak ere eman dezagun lujez estalin, ameka antzerkilari gira, badugu bizkaitak bat, gipuzkoak bat, nafartak bat, lapurtakak, basen nafartakak. Raz, ara nik uste orain hori ere ari dela zabaltzen, eta egiten dela naturalki, nahi dut, antzerkiak ere maiten dauku, uste dut hori importantea dela, eta zerbait kolektiboa dela, eta euskarak, ez du gaipatu, berez baitu, euskarak gaitu lotzen, eta izan dadin amatur edo profesional, azkenan ez berintasuna zer da profesionalak hortaz bizi dela, bere ogibidea hori dela, pagatua dela hortarako, ez da bortxaz kalitateak ez ditu ezberdintzen, baitira amaturak profesionalak bezain edo baino hobeak. Ara, beraz, hori bai profesionalizatu da, nun baitan ere antzerki gintzari indar bat emaiteko, eta beti ere euskaraz, euskarari ere nun baita arnasgune izaiteko, baina kondutan hartuz ere amatur horiek, eta hemen dugun preseski tradizio hori, erriko, antzerki errikoia, eta aski da ikuste hori no gaur eguna plazak nola betetzen diren libertimendu, edo maskara da, edo kabalkadetan. Ara, nik uste bien behar abaten, eta arteka hori profesional eta amatur berdela ertsitu. Eta elgarrekin ere maiten aldirela lanak orain heldu bazizte izurarat, ikusiko duzuen bezala. Eta lujaldetasuna ere bai. Leister, zabalduko dut, bueno, aukera zabalduko dugu gutxenez, publikoaren artean dagoenak galderaren batekin nahi badu, ba, joan zaitezkete pentsatzen. Bitarte horretan egingo du beste galdera bat, zubiei buruz ari zineten izketan, Bidasoaz gaindiko zubiak, lurraldetasuna, bai hobetu dela, baina ez dakite ikusten diozuen hain sostengatuak zimentu horiek, zubiaren zimentu horiek sostengo handia duten, ala oraindik ere, beste urrats gehiago egin behar diren, ala nola ikusten duzuen egoera bera. Bueno, gauza guziak hobetzeko dira dudari gabe. Baina ikusita, mila bedatzen eta irurogoita amaikan, ipagaldeko talde bat joan zela lehen aldikoz bestalderat, ala ere, trukaketak eginak izan dira, eta egia da, garai hartan Eusko Jaurlaritzaren antzerti zerbitzua biziki garrantzitsua izan zela harreman horien bultzatzeko. Eta beti egituratzeak, beti on bezik ez du egiten, eta dudarik gabe, oraindik biziki gehiago behar ginuke bide hortan segitu jarraiki, emendatu, dudarik gabe, baina diot ala ere urratsa handiak emanak izan direla. Profesionaltzeak, amateurrak, profesionalak aipatu dituzue, beraien artean, bueno, oreka hori ari da oinarri, funtsezko oinarri izaten, ala nona bizi duzuzuk barrutik, Arantxa? Bai, lehen egiten noen bezala, ustut hori funtsezkoa dela, elkarlan hori, lehen egan bezala antzerkia azkena zerbait kolektiboa da, bizi duguna, euskarari emaiten dioguna leku bat, eta dudarik ez da amatur edo profesional elgarrekin lan egin behar dugula. Eta badugu adibide bat, beraz ez naiz luzatuko gehiago, baina eta baliabidei buruz, hemen hasteko betiko pataska dugu,
profesional mailan ara berdiren baliabideak ikuskizun bat muntatzeko, beraz berdira diru laguntza eta txosten horiek bildu. Frantsesez aurkeztuko baginu gure sorkuntza, diru laguntza ise gehiago lortuko genituzke. Ara, beraz, holako oztopako ino badira, eta behitik egiten daukute, baina ez duzu ideki nahi, euskaraz bakrik ez duzu zabaldu nahi, baina alde hortarik ere bada ino lan. Eta edapenean, Baionako antzokian euskarazko antzerkirik ahunt guti emaiten da. Beraz, badugu lan, oinon ikuste alde hortarik bederen. Bueno, antzerkiaren profesionalizatze bidean edo bueno, zabaltze bidean, pentsatzen dut funtsezko izango dela teorizazio kolektibo bat ere egitea, eta horretan bidea eman dezake literaturak edo liburugintzak antzerkiari buruzko teorizazioak liburuetan jasotzeak. Gogoan dut, Ziburuko azokaren atariko azokaldian azkainen Ander Lipusek esaten zuen atera berri duen liburu berriaren arira, ba nola ez dagoen euskeraz, deus dagoela euskaraz teorizatuta antzerkiaren inguruan, beste hizkuntzetan badagoela, eta antzerkiari buruz oro har jasota dagoena, antzerki obrak beraiek direla, eta teorizaziotik eskas esaten zuen berak. Ez dakit, Daniel, zeuke bai idatzi izan duzu antzerkiaz, literaturan ere murgildu izan zara, nola bizi izan duzu, ikusi izan duzu txunerik, ari gara apurka urratsak ematen? Nerezat antzerkia emateko da. Idazten duzu, emateko, jendearen publikoaren tablasen. Gero, liburu bihurtzen bari bada, batzuek, bai, baina nahi ala ez antzerkia idazten duzularik, emana izeteko da. Literatura da, nahi ala ez, baina literatura mota bat, eta hori ikerketak eta hori guziek gazteek egin behar dituzte, gazteagoek nik ez dut teorizatzen alde hortarik. Bai, egia berba badela eskas bat alde hortatik, berba hemen ere aipamen bat egin barkigo ginuke Antxon Lukuke idatzi duen azken edo idatzi dituen horietan, bada nunbait ekarpen gogoeta, sakonak, tausnarketa, badira ere testuen argitalpenak, hortan ere aipatzen da oso eskoletan edo eskasia hori ez, nun biltzen ditugu jadanik emanak izan diren antzerkiak edo bada material aldetik ere bilketa lan handi bat egitekoa. Eta gero, bai, argitaratu direnak gehien bat dira antzerki testuak. Eta eman dezagun ustot, Ganbila badela sail berezi bat ere hortan ari dena. Ara. Estela, besterik gehitzeko zenukete, zuek lurrez estalin, aurkeztu zenutenetik, egia esan, sarrera guztiak agortzea lorpen handia izango da, izuran, zalditegian, zuen partetik ere, pentsatzen dut, poz handia bizi izango duzuela, estreinaldi atzo izan zenuten, baina estreinaldi aurretik ere, ongi eta pozik, ez? Bai, pixkate geren gaindituak izan gira, ezpaikinuen uste hainfite joan entzirenik sarrerak, eta biziki kontent, astapenan hiru aste buruz finkatuak ginuen, eta ikusiz jendea izena manazola gehitu ditugu beste bi, eta horiek ere bere ala bete dira, erun leku dira, bakarrik, baina eta zinez bizipen edera lekua heldu bazizte soragarria da, ameka jokalari dira, lehen dejan bezala, amatur edo profesional, hiru belaunaldi, hiru zaldi, traktore bat, zinez bizipen edera eta kondatzen dugu bai, laborantxari buruzko tragedia, gure historiak usu ala dira, baina umorearekin ere bai, eta beraz zinez, bai, kontent. Eta egia da ez dela lekurik, baina jakizue batzutan azken mementoan jakiten dira, beraz, galdegin behar baduzue, zinez. Ongi baderitzo zuen, mentxe utziko dugu, publiko artetik azken galdera bat egiteko nahi baduzue, bestela. Eskerrik asko, Daniel eta Arantxa.
nintzatiagatik. Eta gozatu egunaz, ziburun zaudetenontzat, egun ederra ipintzen ari da eta. Eskerrik asko.